Maracana estadioan egindako irekiera ekitaldian, behin eta berriz nabarmendu zuten Brasilgo Olimpiar Jokoak kolore berdekoak izango zirela. Ingurumenaz eta jasangarritasunaz ari ziren noski. Inork ez zuen espero, jokoak hasi eta egun gutxira, saltoetarako igerilekuak kolore berdeska hartuko zuenik. Parte hartzaileek itxur horrekin aurkitu zuten igerilekua atzoko probak hasi aurretik. Brasilen banderaren kolorea irudikatu nahi ote zuten. Parte hartzaile bat baino gehiago kezkatuta agertu zen sare sozialetan. Antolatzaileek laster batean baretu zituzten urduritasunak, osasunarentzat ez da kaltegarria. Antza, arduradunek ohi baino kloro gutxiago bota zuten bezperan, hori izan daiteke arrazoia. Camille Lacourt, Frantziako igerilariak, kale egin zuen 200 metroko libreko proban, eta kiroltasunik gabeko hitzak izan zituen proba irabazi zuen Sun Yang txinatarrarentzat, dopatzea leporatu zion. Txiza, bioleta kolorekoa egiten duela esan zuen. Kolorea kolore, badespada Imanol Magro berri emailea ez zen bainatu olimpiar igerilekuan, naiz eta horretarako aukera izan, zerbait jakingo zuen Imanolek. Hain zuzen ere, olimpiar igerilekuak bere ganatu du beste behin kameren arreta. Phelpsek beste bi urrezko domina lortu ditu, hirugarrena Rion, 21.-garrena bere zerrendan. Josu Ungariarrak ere hiru lortu ditu dagoeneko Rion, eta Ladekik bi. Urna hasiagoetan, Ander Elosegi Irungo piraguistak 8. postuarekin konformatu behar izan du. Bigarren denbora honenarekin zailkatu zen finalera, baina ez da gustura gelditu finalean egindako lanarekin. Epailek ezarritako bi penalizazioek aukera gabe utzi zuten Elosegi. Imanol Magro izan zen berarekin, programan ikusiko dugun bezala. Iñigo Laskurain, Euskadiko Errugbi Federazioko presidentea ere protagonista izango dugu. Lehen da bizi baina prentsaren errepasoa. Orain egun batzuk Michael Phelpsek lortutako azken domina aipatzen bagenuen, gaurkoan ere ezin aipatu gabe utziak. Izan ere, bi urre berri lortu ditu. 200 metroko erreleboetan eta 200 metro tximeleta estiloan. Leki frantziarrak dioenez, lasaitasun osoz irabazi ditu Phelpsek azken bi dominak. The New York Times egunkari estatubatuarrak dio, 21. domina lortu duela, eta oraindik ere kontaketa zabalik, amaitu gabe dagoela. El País Espainiarraren arabera, Phelpsek urrezko dominarekin agurtu du bere proba fetitxea, 200 metro tximeleta estiloko probari referentzia ginez. Emakumezkoetan, Katinka Osu Ungariarrak eta Katie Ledecky estatubatuarrak ere joko hauetako 3. domina irabazi dute. Naizek 3 kirolariak aipatu ditu titularrean, Phelpsek egindako azpimarratuz. Euskal kirolari dagokienez, Ander Elosegi irundarrak ezin esan zuen atzo dominarik eskuratu urbizietan. Finalerdietan, jetxiera oso on bat egin arren. 8. sailkatuta diploma lortu du Ander Elosegik. Hala titulatu du berriak. Notizia Azte Gipuzkoa eta Diario Baskok azalera eraman dute Elosegiren irudia. Sorpresa izan da bestalde, Brasileko selekzioak Espainiakoa garaitu izana saskibaloian. Pau Gasol eta Enparauei hasiera batean uste zena baino gehiago zaildu zaie lehiaketan jarraitzea. Espainiako egunkari nagusiek albiste hau nabarmendu dute. Forma hobean nagola, bueno, emaitzak erakusten duna baino, ez? Zein finalean bigarren egin dut, jetxera txukun batekin, akatsikil batzuk egin ditu, baina manekin horiek bueno, zuzentzeko aukera bat nola finalean, eta pena izan da, ez dualako asmatu, ez? Denbora hobetu dut, baina bi ate jo ditut eta bi ate jota bueno, aukera dei gabe ditu naiz domina lortzeko. Eta batez ere, bueno, amorru pixar bat, ba, ez domina ez lortzatik edo ez helburu hori lortzatik, baizik eta ez nire maila emateatik eta hori azken ere gertatu dena. Ez. Bilbide zela oso zaila, baina bai nahiko exigentea oso konzentrazio maila altua eskatzen zulako goiti bera eta bueno, sumatu da ba, batez ere finalerdian jendea zela oso fin ibili, finaletan denbora gehienek edo denbora hobetu dutelako hori aurretikan ere nik horrelako zerbait gertatuko zela pentsatzen nuen. Eta orokorrean izan da, ba, nahiko ibilbide korapilatsua, ba, zialako, nolabait ez da ikulako
erresa egin nola baita ondo zuzenean. Horretzeko, hitz batzuk horre, bostoro etorri dira ikurrina ekin, bai. Ez dakit, eurekin egon geha, hitz batzuk erren zaz, ez dakit. Bueno, bai, noski, ba, bueno, mila esker denei, nola ez, honera tortzatik, jarraizale zutxua ditute kuadrian, hori onartu barrago, eta pena, ba, ez, ba, finalean ez etxiga onena lortu izana eta bueno, batez ere ba pena bat emaitza hori ez lortu izana bai bai bueno nere zarako ta bai berai eskaintzeko edo bai eskartzeko etorri izan. Kaixo berria lagunok, ikusten duzue hemen hiru egun duen jiguia eta honezkero ja kristoan parean jarri gaituzte. Hemen jendeak baitxe gaitu, bestela ez digukete alako omenaldik egingo. Bueno, putu ezagun txorra da. Gezurra da, hau da ikusi ezazuen beste Olimpiar irian gaudela. Olimpiar irian gaudela, eta, bueno, erakutsi ezagun, hau da kasetarien argazkiak atatzeko dagoen montaje bat. Mundu guztiak selfieak ateratzen ditu hemen, eta ia kilolari guztiak pasatzen dira hemen, ezta? Pozik gaude, goiza oso produktiboa izan delako. Probetxuzkoa benetan. Hainbat elkarrizketa egiteko aukera izan dugu, besteak beste Palestinako Olimpiar Komiteko buruarekin hitz egin dugu, Carlos Delfino saskibole jokalari argentinarekin, Stefan Olsson Suediako eskubaloi selekzioko hautatzailearekin, eta Siriako kirolari eta batzordeko presidentearekin hitz batzuk egiteko aukera izan dugu. Eta hori garrantzitsua da hori lortu izana, baina pena mandigu kale batzuk ere egin ditugu. Bai, hori da, bai. Saiatu gara Djokovicekin, bai. Saiatu gara Vlado Divacekin. Andres Nozionerekin ere, bai. François Hollandekin ere saiakera txiki bat egin dugu, baina horiek... Horekin ja itxaropenik ez denokan. Ezin izan da. Bueno, denek ez dute berria ezagutzen, eta zein goio, ba. Orain goz ez. Horrelako bideoan ostean, bai. Hori da, postu gaitezen logtikoarekin. Bueno, ondo izan. Todo bon. Todo ben. Todo ben. Hemen gaude Iñaki Laskurainekin, Iñaki 15 urtez errugbi jokalaria izan zen, gaur egun Euskal Errugbiko Federazioko presidentia dugu. Iñaki, ze izan behar da errugbiko jokalari batentzat Olimpiar Jokoetan egotia? Ba, ez dakit, sekuren ez elako egon. Baina... Nola imaginatzen duzu? Suposatzen bai, nik esperientza badaka, nik 1993 garren urtean, ekainean, hain zuzen, joku mediterraneoko jokuetan izan Espainiarekin. Eta, bueno, ez da tamaina berdinekua, baina, bueno, fiskat bizitzen duzu behar usain hartzizazu, ez? Eta, bueno, suposatzen gu bizitzen gen duena, nola bitzatea, mila gatikan biderkatuta izango dela, ez? Eta bertoko klubentzat be bai, emengo klubentzat eukitxia ordezkari bat hor? Bai, ba, nik uste dut hori posgarria dela. Gero hemen, eta gauzak itortu baitu, ez? Gero badakigu hemen ze burruka dakaun, bueno, pertsonalak eta abar, Estatu Espainola, Euskal Herria eta abar, ez? Baina, bueno, azken fina egitez da, turista moduan behar Espainiako pasaportea jute baitu, ez? Kasu honetan da, errugbi zazpiza. Bai. Hau, oindala, lau urtera baki bene olimpikoa izango zala. Zuek lan duzu, errugbi zazpiza? Bai, guk espalditxu, nik zuzenean 2010-an, orduan Gipuzkoako Federazio presidente moduan neguenean, txosten batin neguan, Gipuzkoaren errugbiaren etorkizuna, aipatzen neguan, zazpiko errugbiaren garrantzia. Arroz berdinek atikan, alde bat etikan, errugbia berezitasun batu ditu. Horien artian da, jokalari kopurua kiroltaldeetan nagusiena da. Osea, jokalari gehien behar ditun talde batek, osea, kirol batek errugbia da. Amagur behar ditugu zelaian, eta ez da esazpi, kanpoan hogeita iru, eta hogeita iru dukitzeko talde batek duki beharko lituzke hogeita amabos jokalari. Horretaz gain, jokatzeko ere muga. Ede bai, ahondia, egun metro, biru eta mara eta bar, arazuak. Eta jaiotze data txikiena dakago Europan, txikienetarikua. Gero, kirol eskaintza oso handia dakago.
eta ez bakarekan kiro erketsa, kiro jarduera da bai. Kiro federatua Euskadiko elkargoaren mailan euneko amarrea zaltzen. Eta bueno, osnarketa hori egin duen, da martxan jarri ginen, da 2014an akordio bat sinatu genuen Jaurlaritzarekin, basketimekin hain zuzen, basan hori, etorkizunerako jokalariek prestatzeko, martxan eurri zen, eta, bueno, maitz batzuk lortu dira, bereziki gaztia oin jongo bidatzenak, baino gaztia odia zenekin, benen galdi zein den emakumezkoen emezurti urte azpiko Europako txapelketan, Espainiako taldean hiru jokalari parte hartu zuten eta hirura jokatu dituzten partidu da uneko hogeta hamarra euskalduna ziren, guk ezitutakoak, guk entrenatutakoak, eta, bueno, Europako txapelduen ordea atea zuten. Esan lehik herri ora begira barik igual, Tokio ora begira behar. Bai, hori da, bai. Azkenean proiektu olimpiko bat, ziklo olimpiko bat lagorte dira, baina lagorte dira ezalek esortu urteko guk ere bai, segundan zel buru dituzun. Eta guk hori ikusten genuen, Tokiora, Riora juten bazan, asko zobe, baina ez genekaun dena segatikan nolabait erre behar da, zera, ilusio bakarrak eta guztiak hor sartu, porque zailkatzea ez darreza, eta bat, lehen komentu izan dugu moduan, azkene, Espainia ere bai, horren dela lau bost urtez, inore zeban pentsatuko ere ez, repeska baten sartuko zela, akaso lehenengo esku sartuko zela. Baina komentu izan dugu moduan, ja kilo bat olimpiko egiten denean, ja kilo hori ez dira marren artean egiten bakarrekan. Ja, eundapiko talde nazio, gote dute, da hori nahit konstitugu nazio hundik, ez? Zazpiko errubian, teknikaz gain, arlo fisiologikoa oso zanguratua da, eta orduan badia abantai batzu, beste batzuk ez dituztenak, ikusten ditugu fili eta bar jokatzean, lehen fili izan ez otikua, fili betarako ditan dira. Esku soluzioa dituzte, baloi esku batekin arropatzen dute, fibra bizikoa dira, eta sortu izan da lehen ez otikua zen, produkto nazional, da fili. Errubia, zazpiko errubia. Eta urrengo belauna dizentzako garrantzitsua izango da, dino, gaztiak eta ikustia Rion, rugbiza, kirolo olimpiko bat dela, imaginatu eta horre saletasuna bazingo da, bela. Nik hori uste dut, uste dugu, federazio maian hor zelen da, gaur egun ez da moduan inflexio puntu bat izango gala, azkenean kirol bat, podium baten sartzen danean, igual, estatu maian, eta Euskadi, Euskal Herri maian, ez du lortzen enbesteko garrantzirik, igual, demago, beste doki batzutan bai. Orduan azkenean kate bada, eta azkenean globalizazio horren barruan gaude. Azko esaten dute, estatu batuak podium baten sartzen badira, kirola aldatzen dela. Eta nire uste bereziki garrantzitsu izango dela, kaso, emakumezkoen kasuan. Zeratikan, porque zoritxarre sozialki asko baldintzatzen ditugu, gizartea asko baldintzatzen du horoko horrian emakumearen bizitzen, zer gauzek behar ditun eta da kirola ez da horretik at. Horren badia kirol batzuk emakumezko entzat diazenak, edo gehiago nartzen diazenak emakumezko entzat diazenak, eta beste batzuk ez. Gure kasuan kontaktu asko egiten du, da kultura. Kirol baten kultura ez duen herrietan kirol hori sustatzea edo zengo sustatzea oso zaila da. Zazpiko errugia, pertsona, bueno, ezagituak ulertzeko do, frontoi baten, banakakua eta esku pilota. Frontoi kantxa tamaino berdina jokalei erdiekin, literalmente. Eta arduan, goz batutan, ez duen besteko kontakturikan, zuloak eta bargei aprobetzatea, arduan, uste du hori, akaso lagunduko duela, edo errastuko duela, errubian jokatu nahi duten eta jokatzen duten neska batzuen bizitza edo lotura soziala, ez? Bale, ados, ados, Iñaki. Ba, mi esker guzti da itxik. Segoi. Dugu, azelkarrezketa hau ikia. Daidu, zunarte. Naomi, Arrizagarekin gaude hemen, Copacabanako ondartzan. Naomi da Londres lanetan Algortako neska bat. Egiten du Algortako neska bat eko Londres lanetan Rio de Janeiro. Ba, egia esan oporretan, oza, etorri daiz ba hori, ba, produkteko baiar Rio 2016 zegoen, eta, bolotesa plana zegoen.
bai. Amaren partetik, ez da? Bai, hori da. Zure gunea, esplikatu iguzu ze lan egiten duzun, nune goten zean? Ba, egia zan, ba, bidez, ba, kotxeak pasatzen direnean, ba, jentzen bakia esatea, edo, ba, VIP familiarekin gaude, familia olimpiko, eta orduan, ba, non jesarri behar diren, eta, ba, zaintzea, jendea esatzea jelen duetan. Eta gustura orain arteko giruarekin, bai. Zuen Bolondresen artean ere giru bai. Ona gola ikusi. Bai, ja, lagunak egin ditu eta... Bai, una, oza, gehienak dira hori nire adinekoak hogei, hogeita gutxi eta orduan ondo. Zei izkuntzatan moldatzen zean, hau mitu? Bolondrez gehienek, bati, iru... Bai, ba, hori portuegaz, gero batzuken ingelesez, gaztelaniaz bai, da hola Puerto Rico eta Bolivia rat, eta hori, euskera zuenik, ez duz aukerarik. Normalean, arreta gehiegi jartzen ez diegun kiroletara hurbiltzeko aukera eskaintzen digute Olimpiar Jokoek. Edabideetan oihartzun txikia duten kirol ezohikoen artean zahar genitzake, trampolineko gimnastika, pentatloia eta BMX-a edo txirrindularitza akrobatikoa. Ohe elastiko baten bultzada aprobetxatuz, 8 metrokoak izatera iritz daitezke trampolineko gimnastikako atleten jauzia. Jauzi eta jauzi artean, airean era guztietako akrobaziak egiten dituzte. Gainontzeko gimnasia jardueretan bezala, honetan ere teknika garrantzi handia du, eta airean egindako mugimendu ez gain, erorketa ere baloratzen da. Pentatloiak bere baitan biltzen ditu hasiera batean euren artean erlazio berezirik aurkitzen zaila den bost kirol. Tiroa, eskrima, igeriketa, zaldigaineko jauzia eta korrika. 1912an izan zen kirola lehenengo Olimpiar Jokoetan, Estokolmon. Orduan, nazioarteko Olimpiar Batzordeko presidente zen eta Olimpiar Joko Modernoen fundatzailetzat hartzen den Pierre de Coubertin frantziarrak bultzatuta. Puntuazio sistema aldatu egintzen 1954an. Proba bakoitzean lortutako postuaren arabera ematen zitzaizkien puntuak 1954ra arte atletei. Ordutik aurrera, 1000 puntuko puntuazio taula bat ezarri zen eta proba bakoitzean puntuak banatzera pasa ziren. Sistema hori mantentzen da gaur egun ere. 2008an bihurtu zen olimpiko BMX-a edo txirrindularitza akrobatikoa. Kalifornian du jatorria. Aldapa txiki eta koskaz beteriko ondarrezko zirkuitu batean aritzen dira kirolariak eta azkarrenak irabazten du. 350 eta 500 metrokoak izan daitezke zirkuituak. Kirol honek baditu beste modalitate ez olimpiko batzuk ere. Abiadura baino akrobaziak egitari lotuagoak. Zai trele horre egizteko. Ez naiz itxasontzik kontetan aditua, baina ferri hau nahiko bantzua dela esango dukeri. Ez dakit norbait boikotatzen aliko dela. Olimpiar Jokoetan ere ez naiz aditua noizbeinkako ikuslea baizik. Aldere, bada laurtero oso hurbiletik jarraitzen dudan xehetasun bat. Maskota. Horretan bai adituan egizela, maskotologo dein azakezu beldurri gabe, edo maskotofilo, edo maskotomano. Nire maskotaren kultunena ronki da ez bairi gabe, Iruñeako planaza zazkibabe taldekoa. Fenomeno bat da. Pasaden urtean, Huescaren aurkako leia batean, kaleratu egintzuen epaileak, zazkiazkian ipini eta jaurtiketa libreak botatzen ari ziren arerioei nahazteagatik. Planaza, jaitsi eginda ordea, eta litekena da langabezian geratzea ronki. Zorte apur babaduzu, behar bada zure herriko taldea kontratatu bal izango. Ronki, beste maskota maitagarri baten bertzio ganberroa da. Mosku 1980ko Mixaren alegia. Olimpiar Jokoen irudi bezala animali bat erabiltzaren tradizioa 1978an hasi zen. Udako Jokoen kasuan, 4 urte beranduago, Munitzen baldi bikainarekin.
Rioko Olimpiar Jokoetako maskota Vinicius etzait bereziki erakargarria iruditu. Bere kide paralimpikoa Tom Askos ere brasildarragoa da. Anderson Barellao, David Luiz edo Gustavo Kuertenaren antzeko orrazkera horrekin. Bertako itxura duen eta tokian tokikoa den animali bat aukeratzarena ez da beti ondo irteten arene. Hor dago, Montreal 76ko Amik Kastorea historiako maskotari geldoena. Ni ere nahiko pasaiari geldoa izaten ari naiz eta badoa popati buelta bat ematera ea bertan zerbait hartzen ikudan. Esan beharra neukan barkaidazu. Aio darri azale! Ander, imaginatzen duzun, ze izan daitekeen Olimpiar Jokoetan parte hartzea? Ba, zela izan behar da. Bai, ala uste dut nik. Kirolari gehienentzat ala izango da. Azken finean da frogari garrantzitsuena eta ospea eta oihartzuna lortzeko bide bakarra askotan. Baina badira beste kirolari asko, ba, oituagoa daudela, ba, ospera, kamaren eta komunikabideen arretara, eta oroar beste erosortasun batzuetara. Adibidez, NBA-ko jokalariak. Keinu simple honekin gauza asko adierazten ditu Paul George saskibalo jokalariak. Indiana Pacers taldeko jokalaria NBA-ko erosotasunera ohituta dago. Eta une batez, Olimpiar Jokoetan zegoela astu zitzaion. Horren adierazle bere harridura aurpegia, bere edalontzia jasotzeko laguntzailerik ez zegoela konturatu zenean. Estatu Batuak eta Venezuelaren arteko partidan jaso zuen kamerak irudi hau. Bitxia benetan. Ba, honekin esan beharko diogu agur, ez da, gaurko programari. Mostu? Lara, gu bio bakarre gaude.